txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Guazen hastera! Jago, aiora, nira, zuek badakizuen nora joan algaren oporretan, porque egia esan, azkeneko bolada honetan nabil pentsatzen nora joan, baina zait ezer okurritzen. Eta joaten bagara hirurok batera pasen urtean bezala Bruselasen bidaia lau egunetakoa? Ideia ona. Ongi. Belgikara hegazkinez joan ginen. Gogoratzen zarete Mini Europen Martari uso bat kaka egin ziola? Nola ahaztu, Mini Europen kultura asko leku bat da non beste lekuen batzuen gauzak ikusten dira. Badakizu ezer ez dena astezina, Belgikako gofriak. Txokolatearrekin oso ondo daude, eta marrubiekin askoz gehiago. Ni patata nahiago nituen, eta gainera Bruselasko tipikoa da. Bani gofreak, Marta bezala. Zein da gehien gustatu zaizuen gauza? Niri txokolatezko tailerra. Hori zen leku bat non zure gustoko txokolatea asmantzen zenuen. Oso leku zoragarria da, baina oso garestia. Adibidez, txokolatezko tailerra 170 euroko baliotu. Baniri atomium, eskultura. Metalezko eginda dago eta 120 metro altuera dauka. Niri Belfort ikustea edo Brujasen historia ezagutzea. Eta jardin botanikoa? Oso aspergarria, bere loreekin, zen aska. Niri oso interesgarria iruditu zitzaidan, landare asko daude, eta guztiak oso politak. Niri natura baino historia gustatzen zait. Hor, Bruselasen Europa Batasuneko hiriburua izan da, eraikin historiko asko daude. Bai, izugarrizko eraikinak du. Eta gainera doainik. Bale, bihar lauretan Kasko plazan prestatzea hasteko geldituko gara. Bueno, orduan Rusiara joango gara aurten? Bai, ideia ona. Jo, baina bukatu baino lehen egin nahi dizuet galdera bat. Bai. Gogoratzen duzu egon ginenean Belgikako plaza horretan, zegoela Belgikako bandera. Beste egunean justo lagun batekin hitz egiten, ez nuen gogoratzen zeintzu ziren Belgikako banderak dituen koloreak. Zuek gogoratzen dituzue? Bai, uste dut dela gorria, horia eta beltza. Bai, horrelako zerbait zen, bai. Bai. Eta gero, ez dakit gogoratzen duzuen, bai, klaro, guk ingelesa badakigu gutxi gora bera. Baina Belgikan ez egiten ingelesarik. Zeintzuk ziren Belgikan hitz egiten ziren hizkuntzak? Badakizue, gogoratzen dituzue? Porque Belgikako hizkuntza, zegoen hizkuntza berezi bat, bueno, uste dut dialektoren bat bazegoela hortik, baina hizkuntza gehien entzuten zen hizkuntza badakizu zein zen? Ez nuen jakiten zein hizkuntzan hitz egiten zuten. Batzuk hitz egiten zuten ingelesez, beste batzuk erderaz, eta beste batzuk ez dakit zein hizkuntzan. Esaten zuten asko, nik ustatzela oso soinuarekin. Agian, Jago, okurritzen zaizu zein izan daiteke? Frantsesa? Frantsesa, bai, uste dut frantsesa zela, bai. Frantsesa hitz egiten zutela, bai. Eta gero ez dakit bai aleman dar pizkatxo bat hitz egiten zuten zonaldearen arabera, baina... Baina batzuk, beste batzuk ez zekiten piperrik ez da ere. Ja, egia da. Bueno, bai, prestatuko dugu Errusiako bidaia, bale? Bai. Bihar geratuko gara. Venga, ekipo, bihar arte. Onarte Bruselasera joateko gure gomendia. Eskerrik asko gaur parte hartu duten lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.